Arratsaldeon eta ongi etorri danoi. Ondo, danak? Pentsatu dut baietz. Aldundiko ordezkariak, udaletakoak, kirolariak, kazetariak, kirol federazioak, ongi etorriak izan zaitezte kirola eta euskara uztartzearen errekonozimendu ekitaldi honetara. Gure ama hizkuntza, euskararen festa dugu gaurkoa, nolabait. Euskararen etorkizunari begira, aisialdiak eta nagusiki kirolak duen garrantzia azpimarratzeko, eta jardunean ibili zareten eta ibiliko zareten federazioei, klubei eta kirol munduko agentei gure esker ona adierazteko eguna dugu gaurkoa. Algunos y algunas vivís el euskera con naturalidad y muchos otros estáis haciendo grandes esfuerzos por incorporar nuestra lengua al deporte y al tiempo libre. Actividad cada vez más importante en nuestra sociedad y donde el euskera debe aumentar su cuota de participación porque así lo demandan los vizcaínos y las vizcaínas. Bike, Bizkaian kirolare euskaraz egitasmoari 2017an eman zitzaion hasiera. Egungo gizarte elebidunari erantzuna eman nahirik. Federazioei ere alegina eskatu egintzaie, zuen eguneroko jardunean euskararen presentzia gero eta handiagoa izan dadin. Eta udalak ere, gogoan izan nahiko genituzke gaurko honetan, alkateak, zinegotziak, euskararen teknikariak, askotan eurek bideratzen dutelako egitasmo hau euren herrietako klub eta taldeetan. Beraz, eurei ere gure eskerrana. Gaurko ekitaldi honetan zehar, gainera, zuen ahalegin horiek zuzenean irudi bihurtuko ditu Asier Iturralde, Gaston, komikilari, irudigile eta diseinatzaileak. Dagoeneko lanean hasi da, hortik dabil, eta ea ba gure euskara hori nola uztartzen duen zuen kirol arloetan. Txalo bero bat eskatu nahi dizuet berarentzat, Asier Gastonentzat. Eta behitu dagoeneko, hauek dira bere aurreneko lantxoak. Eta hasierako aipamen hauek eginda, lanean hasteko ordua ere bada. Ekitaldi honen eta zuen ekinaren garrantziaren lekuko, gurekin dugu gaur euskara, kultura eta kirol saileko foru diputatua. Lorea Bilbao, zurea da hitza. Eskerrik asko Janire, egia esan plazerra da gaur zeube geure artean izatea. Zeuk esan dozu ganera, nolabait euskara badugula ama hizkuntza, ez? Eta izan be hola da euskara azken baten nahi dauanak ama hizkuntzatzat hartu daikelako bere ohiko daban hizkuntzarekin batera. Efectivamente, el euskera puede ser adoptada como lengua materna, como lengua propia, por todas aquellas personas que así lo quieran y que puedan comunicarse también en euskera junto con las demás lenguas que puedan utilizar. Gaur zeuon eguna da, kirolaren eguna da, kirola osatzen dozuen guztion, kirol euna osatzen dozuen guztion euna, kirolariona, estafena, estaf teknikoena, klubena, federazioena, guztiona. Bizkaiko Foru Aldundiak gaurkoan kirolari, klubei, federazioei, edabideei, eskerrona eta bultzada emoteko eguna dugu. Gaur, Bizkaiko Foru Aldundiak udaletako ordezkarioi be, eskerrona adierazi gura deutzue eta elkarlanean jarraitzeko borondatea adierazi. Alkarregaz, urrunago joango garelako eta sendoagoa izango dalako egingo dugun bidea. Badakigu, zuen helburua, kirol mundukoon helburua, kirola mailarik gorenean jartzea dela, kirol mailarik altuena erakustea, leian aritzea eta ahalik eta lorpenik esanguratsuenak zeuon ganatzea. Eta badakigu horretan hizkuntza tresna bat baino ez dala. Eta horixe da gure helburua, hizkuntza tresna izatea, euskara zuen tresna izatea komunikatzeko. Tresna izatea barre egiteko edo azerretzeko. Tresna izatea herritarron atxikimendua lortzeko. Tresna izatea, zergaitik ez. Lehengoan gure taldeko batek esaten eban,
bentaja be izan daitekela, beste batzuk leian ari garenean, ulertzen ez daben hizkuntza hortan jardutea, eta hori ere bentaja kompetitiba edolako zerbait esatuztan berak izan daitekela, eta egia da, horretarako ere baliagarri izan daiteke, zergaitik ez. Tresna izatea sentipenak, emozioak, guzti hori adierazteko. Tresna berezia, desberdina, geurea. Ez da, ez gehiago, ez gutxiago, baina bai, balio erantzia eskaintzen deuskuna. El mundo del deporte sabe mejor que nadie qué hay detrás de un triunfo, qué es lo necesario para lograr una txapela, un trofeo, una medalla, para estar en un puesto en el podium. Hace falta trabajo, hace falta entrenamiento, hace falta esfuerzo, disciplina, marcar bien la estrategia. Las prisas suelen ser muy malas consejeras, pero tampoco podemos dormirnos en los laureles. Hace falta también perfeccionamiento técnico, un equipo detrás y cariño y aplauso compartido con las personas más cercanas. Y es precisamente de eso de lo que trata el programa BIKE, Bizkaian ere, Kirola ere euskaraz. Eso es justo lo que necesitamos para que el tejido deportivo de Bizkaia y, en definitiva, nuestra sociedad sean cada vez más bilingües, para que el euskera tenga cada vez más presencia. Necesitamos ese trabajo compartido, ese no caer en el desaliento, ese compartir la emoción con el público que nos apoya porque estamos en marcha, valorar cada pequeño logro en el camino hacia el podium. Nadie ha dicho que vaya a ser fácil, pero todos sabemos que merece la pena. Al igual que merece la pena toda la energía invertida para lograr la txapela, el trofeo, la medalla o el podium. Merece la pena ser una sociedad bilingüe, en la que todos y todas nos sintamos cómodas utilizando la lengua que queramos. Pero no nos engañemos, para que eso suceda, hace falta que quien solo tiene una pueda llegar a tener dos, al menos en una cierta medida. Se trata de sumar oportunidades, de ser referentes, de sentirnos orgullosas, orgullosos de lo que tenemos y de lo que podemos tener, de compartir con toda la sociedad la alegría y la emoción de cada avance en nuestro proceso de euskaldunización. Asko da egin duzuena, asko da egindakoa. Eskola kirolean esate baterako hizkuntza estrategiak txertatu dituzue, pilula digitalak jarri dituzue martxan kirolizkeraren ingurukoak, gurasoei zuzendutako formazioan ere BIKE, Bizkaian Kirola ere euskaraz programaren informazioa txertatuta dago, eskola kiroleko dekalogoa ere egin da, hizkuntza irizpideak eta abar, diru laguntzetan guk geuk ere sartu dugu euskararen ezagutzarekin lotutako aldagairen bat, Kirol Federatuan ere gutxieneko hizkuntza irizpideen dekalogoa osatu eta hedatu da, kirol elkarteei baliabideak eskaini jakiez, euskararen erabilera sustatzeko hizkuntza pilulak Kirol Federatuan ere egin dira, federazioetako eta elkarteetako irizpideak, mikroplanak, ekintza komunikatibo batzuk be abian dagoz eta laguntza teknikoa eskaini da guzti hau aurrera eroateko. Seguruenik, asko gurako geunken baino, astiroago, goaz, seguruenik, azkarrago joatea nahiko geunke, baina importanteena da, emoten dozu esan urratz guzti horreik, urratz sendoak izatea, atzera ez egiteko, jauskera txar bat ez izateko, lesiorik ez izateko, sendo emon behar dira urratzak eta beti aurrera begira. Todo eso lo sabéis. Lo habéis hecho las federaciones y los clubes, las personas deportistas, los staff técnicos. La Diputación Foral de Bizkaia sí ha sido impulsora, vale, colaboradora también, pero los logros son vuestros. El esfuerzo, el trabajo, la dedicación y lo que habéis conseguido ha sido gracias a vosotros y a vosotras. Y seguiremos trabajando, como no, seguiremos trabajando de la mano para que cada vez se escuche y se vea más euskera. Entre deportistas, entre clubes, entre federaciones, con los medios de comunicación, con las familias, con las aficiones. Para ello vamos a seguir colaborando con deportistas referentes como quienes hoy nos acompañan. Introduciremos estrategias lingüísticas y comunicativas en los cursos de formación de monitorado de Eskola Kirola, materiales para realizar los entrenos en euskera. Pero todo eso va a ser a partir de mañana, porque hoy lo que nos toca es reconocer eso que ya habéis hecho, eso que ya habéis logrado. Gaur zoriontzeko eguna da. Zoriontzekoa eta eskerrak emotekoa.
Bizkaiari egiten dautzo zuen ekarpena, aportazio esanguratsu hori balioan jartzeko eguna dugu. Egindako guztia eta lortzen ari garena danon artean, handi uste barik, baina konpleju barik aldarrikatzeko eta ezagutarazteko. Eta kirol euna euskalduntze prozesuan ere erreferentetzat izateko eguna. Beraz, Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, eskerrik asko guztioi, eta hemetik aurrera Janire, zeuk esango dozu zer egin eta esan behar dugun. Así que, aire. Txalo bero bat, berarentzat, lehen da bizi, ni esker. Eta ez zaitez urrunera joan, lekukoak banatzen hasi beharko zarelako berehala. Bueno, mila esker Lorea, eta ordezkari politiko ez gain, hainbat kirolari ere baditugu gaur hemen, eta horiek ere lagunduko digute, euskararen lekuko horiek banatzen. Har dezagun, txalo bero batekin, Kerman Lejarraga. Dut oso gertu zeundela hemen eserita eta seguruenik luzerako pentsatzen bideo osoa egin behartzen nuela beti bezala hor atzetik honea etorrita. Zemon zaude, Kerman, arratsaldeon? Arratsalde ondo, ja, tranquil. Bueno, lehen da bizi eta gaur ez dakite derrigorrezko galdera den ala ez, zu boxeoan aritzen zara, zein da boxeo munduan, hemen gertukoan behintzat, euskararen osasuna? Bueno, boxean ez dago euskaraz hori, baina, bueno, gero da boxolari gehiago dauz, euskara egiten duriena da hori importantena. Baina, bueno, hemen Bizkaian bertan entzuten dugu, askotan, zure ahotan batez ere, eta beste batzuekin ere euskaraz entzun izan dugu. Bai, namengo kirolari, bai, apoioa bota da, bueno, euskarari beti. Bueno, zertan zabirtza momentuz, noiz ikusiko zaitugu berriz rin baten goikaldean? Orain nabile urrengo borroka prestatzen da aprilako eta behatzi Madrilen da. Tituloa da, bueno, bertan gabiz. Ze titulo, izango duzu jokoan? Munduko txapelketa Ibo. Oso, no? Bueno, mila esker, Lorearekin batera, joan zaitezte mesedez bertara, eta zuek banatuko dituzue aurreneko lekukoak. Aurtengo lekukoen banaketa, banekin ni jauziko zela momenturen batean. Edo bestean, eta jauzi da. Bueno, aurtengoen lekukoen banaketa esaten ari nintzen, 3 multzotan zatitu dugu, Bizkaiko lurraldetasuna aintzat hartuta. Aurrena, etorriko zaretenak, honagora, Lea Artibai eta Durangaldeko talde eta kluben ordezkariak izango zarete. Zorionak guztioi aldez aurretik, eta deitu ahala, zatozte gora ordezkari bana mesedez. Artibai, Alpino taldea. Lea Artibaiko tximista atletismo taldea. Ondarroa Arraun taldea. Artibai futbol taldea. Artibai futbol taldetik norbait daukagu gure publikoan. Bueno, aurrera jarrituko dut. Durango kirol taldea. Bidezabal atletismo taldea. Durango rugby taldea. Eta azkenik, Zapu Bike. Oso ondo kokatu zareta argazkirako, mesedez, elkartuko zareta purtsu bat, eta hor, bi eskolta zoragarri izango dituzue, argazkia ateatzeko.
irribarrea bur bat egin dezakezu, Nahi baduzu, Bale. Bueno, aprobetsatuko dut hemen goian zaudetela, eta, bueno, bestaldea joango naiz, bestaldean daukadalako. Gotxon Gomez, Durango rugby taldeko kide bat, 1986an sortu zuen kluba, Durangon. Nolakoa izan da euskararen erabileraren bilakaera ia 40 urte hauetan? Bueno, gatza desatie, baina gustoko jaten nire ondarruko egoeran egotie. Bai aldatzen joen da, onerako, batez be rugby eskola ziginenien, gurasuek ekartzen dozku umiek eta hor sensibilidad apur bat, esango nuke sensibilidad gehiago egondala eta hori zen inflexio puntu bat. Ze askotan emoten da Durango ala oso euskaldune, baina hobetzeko asko daukagu dino. Eta zelan ari zareta hain zuzen bike egitasmo hau indarrean sartzen edo praktikara eramaten? Lehenengo lako gauzei garrantziz emon biaki. Eta gu direktiban behintzete espazio berezi bat sortu genion euskarari, ze ikusten genuen hori ezinbesteko esala, da gero sensibilizazioa, gurasoekin egin berba, monitoriekin, lehentasuna markau, irizpide batzuk markau, eta gero argi dago aipatu duzu esan materialak eta prestakuntzak horrek ezinbesteko dizela, ze normalien guriek monitoriek diez bolondresa die. Orduen, askotan beste lan badekie, da askotan materialak emon bilakiez, prestakuntza zaiuek, eta apur batak ulua zibili, Durango rugby taldie da, euskaraz dau kluba, hemen bizi gara, da, gure arduri beda, rugby zabaltzi, baina euskari be bai, da hortik boiez. Mil esker egiten ari zareten lanagatik, eta mil esker gaur hemen izateagatik. Zuen tokia ardezazue. Mil esker, Kerman zuri be bai, zure tokira joan zaitezke, Lorea, be bai, mil esker. Mil esker talde guzti hauei, euskara zuen eskualdetako aitzialdean. Jani, Zer? Jani, que me habías dicho que me ibas a presentar a los del club de rugby. Pues podemos los esperar al chavalotes. final. Esperamos al final, ¿no? Tía, baño, es que luego se te va la pinza siempre. Que no, que al final, te prometo que al final te los presento. Uy, opa, hostia, hace más gente. Opa, ¿qué show? Uy, los de rugby, opa, joder, ¿cómo estáis? No es una pregunta, es una afirmación, ¿cómo estáis? Opa, ahí. Hostia, hace más gente, ze guai, Kerman lejarraga bebai etorri dela entzun dut. Ez dakit hortik badabilen, gauzatxo bat komentatu behar nion, Kermani. Ez que, pasaden egunean, sartu nintzen interneten, eta mundu guztiak dakien bezala, todo lo que está en internet es cierto, eta irakurri nuen movida bat utzi ninduela zur eta lur. Osa, irakurri nuen xakea kirol bat dela. ¿Qué vacil es este? O sea, xakea, el ajedrez es un deporte. Xakea kirol bat balin bada, no sé, la gaupasa que va a ser deporte olímpico. O sea, 5 medallas ya este mes. 5 putas medallas. O sea, izango dago. Baina eske horretaz aparte irakurri nuen, badagoela kirol berri bat, xakea eta boxeoa batzen dituena. Flipa, benetan, porque lo he leído en internet, solo puede ser cierto. O sea, hay un deporte que aúna el boxeo y el ajedrez. Pero qué broma es esta. Kerman, tío, dale una vuelta. Porque yo he visto a Kasparov y no tiene ni media hostia, tío. Yo creo que aquí lo petas. Bueno, ze ondo menegotea, etxe pozik nagoen, ni oso pozik nago, euskaltzalea naizelako, kirolzalea naizelako ere bai, eta oso pozik nago gaurko egun honetan, hori kirola eta euskara denak aldi berean batzen ditugulako, eta hori ni euskaltzalea eta kirolzalea naiz, baina eske horretaz aparte, ni Ane Lindane naiz, eta ni bakarrizketalari, bakarrizketa bat ez biditut. Monologista naiz. Cojones con el vascuence. Hostia, ze zaila dan batzutan, Osa, bai, euskaltzalea naiz, baina batzutan, bai, onartu beharra dago, euskara ikaragarri zaila dela. Bueno, ikaragarri zaila batez ere aditzak, ze lexikoa nahiko erraza da. Osa, el léxico en euskera parece que lo ha puesto un tío que fuma muchos porros. Es como, O sea, ¿cómo le vamos a decir en euskera a las bragas? Pues a las bragas...
kuleroak. Claro, ipurdia estaltzen dutelako. ¿Cómo le vamos a decir en euskera al sujetador? Titizorroa. O sea, es léxico erraza da. El léxico es muy fácil. Lo jodidos son los verbos. Eta batez ere aditz trinkoak. Buah. O sea, léxikoa porrero bat jarri balin badu, aditz trinkoak deaburuak asmatu ditu. No me digáis, venga ya, tío. Beraz, ni jolas txiki bat proposatuko dizuet, aditz trinkoak apurtxu bat ikasteko eta guzti hori. Erderaz ere bai azalduko dizuet. Os voy a proponer un juego súper sencillito para ir familiarizándonos con los aditz trinkoak, ¿vale? Bale, a ber, nindre bakarrizketa honetan zehar, aditz trinkoak botako ditut, noizean behin, eta zueko soa diegon behar zarete, aditz trinko bat entzutean, trinkoa, oiukatzen duele lehenengoari, bonboi bat oparituko diodalako. Begira, hemen ekarri ditut, hemen daude, bale? Así que, yo iré soltando aditz trinkoak, y al primero que al oír un aditz trinkoa grite trinkoa, le voy a regalar un bombón. Alguno estará pensando por ahí atrás, hostia, vaya tía más rata, ¿no? Un bombón, pff, qué cutre. A ver, Peña, que soy humorista, ¿vale? Que vivo en la miseria. Duermo ahí entre cartones, por favor, muerta de frío. Hombre, a ver, nazela ez dakit, Nico Williams izango banintz, Rolexak oparituko nizkizueke, baina bakarrizketa gazteleraz izango litzateke, Beraz, proba txiki bat egingo dugu. A ber, aditz trinko bat botako dizuet, a ber, klasiko bat, venga, klasiko bat. Zinderraizkit. Trinkoa jokatu behar duzu. A ber, Peña, venga, volvemos a empezar. Venga, trinkoa jokatzen duen lehenengoari bonboi bat oparituko diodala, benetan, hemen daude, osea, ez dala gezurra. Vale, venga. Otra vez, venga, va. A ber, zinderraizkit. Bien, norko jokatu du trinkoa hortik atzetik. A ver, venga, bomboi bat, venga, aupa zuek. A ver, oso ondo. Joder, horrela bai. Hor zauz, Kerman, joder, zintu dela ikusten lehen. Venga, beste bat, beste aditz-trinko bat botako dut. Venga, beste bat, nindoan. Nindoan? Oso ondo. Arrapatzen ari zarete jolasaren dinamika. Txalo bero bat, horratzean dagoen emakumerrentzat. Uy, bueno, joder, deporte de riesgo. Kontuz horrekin, zuek, oso ondo. Orain behi, venga, beste bat. Ninduke. Oso ondo, txalo bero bat, berarentzat ere bai. Bueno, joder, madre mía. Venga, a ver, beste bat. Aikido. Sois muy listos, oso ondo. Bueno, kirola eta euskara eta kirola. Esan bezala, nik kirola egitea gustoko dut, euskara ere bai, naiz eta batzutan zaila izan. Eta nik uste dut hori direla batez ere, Euskal Herrian, ez dakit, gureak diren bi gauza horiek, ez? Euskarak batzen gaitu, euskara da behar bada daukagun altxorrik handien eta ederrena, eta kirola gustoko dugu hemen, baino que te pasas. Osa, matxete, hemen kirola egitea oso gustoko dugu. Osa, izan ere, jendea kaletik kirola egiteko erroparekin doa. Osa, atzo, poteatzen ibili nintzen someratik, y estaba todo el mundo, o sea, que estaban dispuestos a soltar el zurito en cualquier momento y atacar la cara norte de la Annapurna. O sea, es como, venga, preparaos, ¿en qué momento vamos a subir? Venga, vamos. ¿No? Y es como, hostia, tío, una ropa de monte gasta la peña por la calle, que los veo y digo, pues será para no mojarte con el calimocho, porque por el pagasarri no te he visto en la puta vida. Pero, no, una ropa de monte guapa. Eta gara, niri mendia asko gustatzen zait, mendira igotzena, sarritan, mendigo zalea naiz, naz sekula ere kaletik mendiko arroparekin ibiltzen, ez zait bat ere gustatzen hori. Ez dakit, mendiko arropa ez da merkea, eta yo que sé. O sea, yo eso de ir por la calle con ropa de monte me parece rarísimo, es como, no sé, tampoco es mi rollo, además, yo voy por la calle, pues voy así, pues como voy ahora, pues así, pues como con ropa, pues así como con ropa de putilla, yo qué sé, o sea, con ropa de monte, baina, claro, gaur egun berezia da. Eta egun berezia denez nik uste dut, gaurko egunak eskatzen duela, ez dakit, kirola egiteko arropa. Orduan, me voy a poner manos libres, ekarri dut hau, ze gaurko egunak merezi du, ez? Gaurko egunak eskatzen du arropa hau, a ver, va. Uf. Bai, ez, guai, ¿qué tal estoy?
Parezco una yonki, ¿no? Ay. Bueno, y por lo menos esta mañana me he depilado el bigote, porque si no, bigote y chándal parecería Hugo Chávez. Bueno, me lo voy a quitar porque me están entrando ganas de nacionalizar petrolíferas. A ver, fuera, a la kanpora, fuera. Bueno, batzutan askotan, emoten du, ez pasara kirolari ikaragarri ona, ezin duzula kirolarik egin. Nienaz bat ere ona kirola egiten, bueno, somatuko zenuten ez, bonboiak botatzean los lanzaba par cualquier lado, esta ha sido una vergüenza. Ez, baina aldere kirola egitea gustoko dut, eta nik uste dut kirola gaizki egiten dugunok ere, kirola egin behar dugula. Osa, ezki kirolik gabe ezin gara bizi, eta euskararik gabe ezin gara existitu, ze euskara da euskaldun egiten gaituena. Baina askotan, bebai, emoten du euskararekin, espaldi maduzu de puta madre euskaraz egiten, ezin duzula euskaraz egin. Eta ez, tio, euskaraz txarto egin behar da, kirola txarto egin behar den moduan ere bai. Eta euskaraz txarto egiten espaldi baduzu, bagin ezazu nire amama Carmenek egiten zuena. Amama Carmen Burgoseko etorkinen alaba zen, eta, bueno, bera Bilbon jaiotakoa zen, baina etzekien euskaraz, etxean etzalako euskaraz egiten. Pero parecía que sabía. Hablaba como si supiera. Y lo que es peor, cantaba como si supiera. Joder, qué mal cantaba, mama. Madre mía. Baina, eske, bat zeukan, ez dakit, talentu bat zeukan horretarako. Eta behin, Gabonetan, eske, hau ez dugu sekulare ahaztuko, hasi ginean dano kantatzen, aitak zorionez oso ondo jotzen du gitarra eta oso ondo kantatzen du, eta hasi zan behin eta horrek gitarra jotzen ezak zer, eta danok ezagutzen dugun abesti bat kantatu zuen aitak, Mikel Laboaren Txoriek txori, ez nola da hori? Egoak ebaki banizkio... Aupa zuek, txalo bero bazu, ontza, eta zida gusto, peña, oso ondo kantatu duzu, bai. Baina hori bertsio zaharra da. Hemetik aurrera, nire amamak kantatu zuen bertsioa kantatuko duzue betirako. Aita gitarra atara zuen, hasi zen kantatzen, eta hasi zen, egoak ebaki banizkio, momentu horretan amamak burua sartu zuen, eta esan zuen, nerea izan Jose. Así que nada, peña, eskerrik asko, gora kirola, gora euskara eta gora zuek. Mi esker! Mi esker zuri, Ane. Zuk bai dakizula jendea kirola egiten jartzen, Zu bai. A ber, bonboiren bat nahi duena altza eta hemen batzuk topatuko ditu. Beitu, Bartzelore, oso ondo. Bueno, mi eskeran elindane, une polit hau eskaintzeagatik. Eta guk, aintzatezpenekin jarraituko dugu. Loreak bai kirola egiten dula, Oso ondo. Lekukoak banatzeko, oraingo honetan gure artera etorriko da Atletikeko nesken lehen taldeko entrenatzailea, Iraia Iturregi. Kaixo, Iraia? Txemoz? Arrastion. Bueno, hobeton lehenke, baina bueno, euskaldunok inoz ez dugu amore ematen eta borrokatzen jarraituko dugu. Esan diate gaur arratsaldean zu noiz bait ere hemen gainean egon zinela ekitaldia hau aurkezten? Bai, ez ipini irudirik hemen. Egie dabe bai, bueno, Aitxolatu Txabezalako artista bategaz ondoan, bueno, zeo zer egin gendula. Futbolean errazago orduan gauzak aurkezten baino. Bai, nik uste gaur ondo aukeratu dozuela aurkezlea eta hobeto gauzela Aitxole Kerman eta ni lekukoak emoten. Bueno, mila esker. Bueno, Iraia, zu beti euskararen aldeko pertsona bat izan zara, kirolean, kiroletatik kanpo, beti euskara Espainetan. Bai, bueno, egie da, etxean lehenengo hizkuntza nire kasuen euskara izan dela, eta, gero bai gazteleraz eta bai inglesez be ikasi dugu, baina, alegintzen garela emetik kanpo be bai, euskara sustatzen, eta, holan jarraituko dugu. Eta ze polita eta gaina aukera polita izango duzu euskara sustatzen jarraitzeko, kopan
derbia izango dugulako Osasuna eta Atletiken artean, Sadarren. Bai, egia da, erreginaren kopako final laurdenak Osasuna Atletik izan da, ea El Sadarren sartzen daben partidua, zen ikuste aukera paregabea dala, ez soi kirol ikuskizun hon bat ikusteko, baizik eta zuk esan bezala, bai euskara eta bai gure kultura bai sustatzen jarraitzeko. Bueno, Iraia, mil esker, ikusi dituzu lehenago beste batzuk egiten, hasi que aruntza joan beharko zara, gure euskararen lekukoak banatzen jarraitzeko. Eta Iraiak banatuko dituen lekuko horiek Busturialdeko taldeentzat izango dira. Eskualde honetan ere lan handia egin dute Bizkaian kirolare euskaraz egitearen alde, eta joan zaitezke mesedez taldeak ona igotzen. Aurrenekoa, Gernika Kluba. Lagunak futbol taldea. Gernika rugby taldea GRT. Gernika kirol elkartea Saskibaloia. Gernika atletismo taldea. Gernika Sporting futbol taldea. Urdaibai eskubaloi taldea. Karate elkartea. Ziklista gernikesa taldea. Eta hartza pilota elkartea. Bueno, bakokatu zaitezte, momentuz, hortze zaudete dano, joan zaitezte apur bat, igual aurrerago, nik uste, perfecto, hortze, ondo zaudete. Ondo, oso ondo kokatuta. Irribarretxo bat mesedez, gaur egun polita data. Eta orain, eskatuko diot Ana Ormaetzeri hona etortzeko mesedez. Ana Ormaetze Gernikako Saskibaloi taldeko ordezkaria da, eta antza, seguro nago, lekuko honi sekulako garrantzi ematen diola, hona igo denean, bi musulman aurretik lekuko hartu duzulako eskuartean. Bai, azkenean gure taldea arrobitik dator, eta gure arrobiak euskara berba egiten dau. Azken neskak eta gaur egun mutilak bai daukaguz, baina gehien bat neskatira eta gure eskualdeko neskak. Eta egia esan da Gernikalde, Busturialdea gehien bat, Gernika Lumon, euskara da lehenengo hizkuntza, ezta? Eta gure taldean bai euskara erabili egiten dugu. Bai, zuek hori baiaran asko hitz egiten da, ez dut uste arazo handirik daukazuen euskararekin, baina bai, Gernikan, zuen klubean, badaukazuen nazioarte mailan jokalariak ekarri eta nazioarte mailan bidaiatzen duen nesken Saskibaloi taldea. Zelan saiatzen zarete kanpotarrak edo kanpotik datozenekin euskara ez dakit igual hizkuntza baina kultura pixkat uztartzen? Egia esan da euren lehenengo hizkuntza ingelesa da. Ze gehien bat, esan daigun hizkuntza internazionala dela. Baina, apurka bebai euskarazko hitz batzu bebai erabiltzen da, edo ikasi behintzat, egunon, eskerrik asko, kaixo, eta Gernikan egon da gainera gure kulturaren ardatz nagustiak bebai ezagutzu egiten da, eta behintzat ahalegin guztiak egiten dugu, jakin daitezen nora datozen, ez bai gure herrira, baizik eta Gernikara. Gernikarrentzat oso garrantzizkoa da Gernikan nolako talde bat eukitea eta jakin daitan nora datozen.
Hane, mila esker, bebai zuek egiten duzuen lanagatik. Mila esker guztioi, eskerrik asko. Eta zorionak, eskerrik asko eta zorionak. Eta ondoren, bertsolarien txanda izango da, hemen adri dira jada mikroak ekartzen. Euskal kulturaren alor ezinbesteko horretatik ere, baitute zer esana, Bizkaian kirola ere euskara egitasmoaren inguruan. Gurekin, onintza beita eta Oiana Bartra, txalo bat eurentzat. Izan daiteke kiroldegi bat, edo herriko eskola, izan rugbia saskibaloia, boxeoa zein futbola. Tarte horretan ze hizkuntzatan, gabiltzan zaigu asola, kirola egiten gabiltzalako, baina ez bakarrik kirola. Sarri bilatzen dugu edonon, irabazteko posima, baina akaso beste non baiten, dago benetako grina. Guk jarri ezkero gorputza eta gure hizkuntzak arima, bikoiztu egin leikirolari, euskaldunen autoestima. Batera joaten dira kirola eta euskera, batzutan destiempora igual behar bada, baina bide horretan gogorrari gara. Batzuentzako gube kirolari gara, imaginau bertzotan, venga vamos onin. Jente asko emozionau izan da zurekin, baina ez dau emoten belarrira berdin. hori hola izan dadin behar dugu egin, baina behintzat bagoaz bidea egiten. Nora heldu gaitezken ez baita jakiten, Ta harreman berriak ere eragiten. exitoa hor dago ekiten. Naizta emoten diren horren beste sari, Emango aldiogu geure buruari. diploma bi edo hiru hartu bakotxari. Sentitu egin gara hemen kirolari. Baina hemen bestei egin behar omena. Emon deuskuelako berzino onena. Txalo egin araztea da gure ordena. Zuek zari euskerak berez behar da bena. Eta nos amaitzen da gaur gure partida. Jente pila bat dago onantza begira. Gu zertan gagozan hor pentsetan eidira. Bajau eta besteak igoko aldira. Mila esker, benetan, Oiana eta honentza.
Eta gatozen jada, aurtengo lekukoen 3. multzoarekin. Oraingo honetan, Nerbio Ibaizabal eta Uribe Kostako ordezkariak izango ditugu gurekin, baita hainbat federazioetako ordezkariak ere. Eta hauei, lekukoa emateko ere, ez dugu nolanahiko kirolaria gurekin. Zatoz mesedez aitzolatutza musika eta dana jartzen dut aurretik. Ez dakit mikroa zuri eman, zuzenean, lehenago aitortu du gure iraiak, zure ibili zinela hemen aurrezkez lanetan. Bai, ibili ginen, ez? Baina, hemen bestaldean beti erosoago sentitzen gara, nahiz eta, saiatu ginen nola nahiko lana egiten, eta bai. Eta musikare jarri dute, Kepa Junkeraren gainera, eta, horire besarka bat hemen dikepari, eta, guazen sariak banatzera. Ez dakit noizbait, erdera zentzun zaitu da nahiten. Bai, jende askok esan dit, ez beti euskararen alde ibilitan nola joan nahi zen, Euskal Telebistako erderazko saio batera, baina, azkenean nik uste dut horre euskara erakusten dela batzutan, ez behar beste, baina, bateragarriak dira, eta azkenean ikusten da nire herri kirolak nolako lana duen, eta euskerak ere bai, eta, azkenean erderaz ere entzungo duzu sarritan. Baina bakarrik eta behi jartzen badut, bestela ez. Aitzol, herri kirola, aizkolaritza eredu da euskara eta kirola uztartzearen asmo eta nahi horretan. Zu gomendioren bat emango zenioke beste kirolei, edo igual zaitasun gehiago dituzten kirolei? Nik hasiera baten behintzat, hau esartzeko derrigorrez egin barreko gauza bat bezala. Azkenan hau aukera bat da, ez da inposatzen denez aukera hori aprobestatu behar da. Eta gauza txikiekin, askotan ez da behar, beti eduki eskero materiala, errezago da, baina askotan ez dela behar material hori ere, hitz gutxirekin asko esaten dela. Eta, eutxi, segi horretan, gogorrekin eta guzti horiek, ditugu guztion agotan, eta kirolerako nik uste dut edozein kirolerako balio dutela ere bat, gora, bera, atzera, aurrera, badakizte gogor, hitz horiek erabiltzea eta pildora horiek erabiltzea, polita da, gainera ekimen hau, ez dela gaur hasten, nik banuen beldur hori, lehendabiziko aurkezpen haietan, bertan geratuko zela, federazioekin bakarrik, ja klubetara pasatu gara, eta ondorengo pauso, nik uste dut, bai teknikari, bai kirolari, guzti horiekin lantzea, eta badatoz belaunaldi berriak, eta belaunaldi berriak euskera, sarriago entzuten dute, sarriago erabiltzen dute, eta jakintza ere badaukate. Beraz, horietan jarraitzea, eta ekimen jarraitu dezala, eta nik uste dut horrela, behintzat, euskara hurbilago edukitzea. Gero ja, norberaren erabakia izango da, lehen Gernikako taldeak esan duen bezala, kanpotik datozen kirolariak eta horiei lantzea, ez? Baina, behintzat, arrobiak euskaraz baditugu, etorkizuna bermatuta gongo da. Mila esker, segi horretan, eta, erraz daukazu. Honuntza jo, eta hasiko zara berehala, lekukoak banatzen. Eta, desiatzen dagoenez, hasiko naiz, azken zerrendarekin, 3. multzoarekin. Orozko, Eskupilota eta Pala elkartea. Txaloak mesedez. Baskonia Futbol Kluba. Alterofiliako Urbi Kluba. Veteranos taldea. Aikido taldea. Barrikako futbol taldea. Sopelako Kurene Pilota elkartea. Sopelako Ugeraga futbol taldea.
Bizkaiko Saskibaloi Federazioa. Eta Herri Kirol Federazioa. Perfecto, nahiko erdian zaudete. Alba, Koldo, ¿puedes acercarte por aquí? Apur bat aurrerago danak, argazkia egiteko, perfecto. Bueno, dentro de este grupo tan numeroso voy a aprovechar aquí para hablar con Koldo Buendía de la Federación Vizcaína de Baloncesto. Me gustaría saber vosotros qué estáis haciendo para implementar el programa ABIKE. Bueno, arratsaldeon, nosotros llevamos ya 3 años implementando y lo que intentamos es que todo nuestro trabajo sea en bilingüe, tanto en comunicaciones hacia los clubs, comunicaciones al exterior, nuestra página web. Y siempre que, bueno, pues intentamos, dentro de ser una federación que somos Erdaldunes, también con ayuda de Asfedevi hay trabajadores que están estudiando euskera y bueno, intentaremos que al final todo esto concluya en una federación bilingüe 50-50, 50%, 50%. Sobre todo, me comentabas antes, impulsando esa utilización del euskera desde las categorías inferiores en el deporte escolar. Sí, es un proyecto que tenemos, a ver si el año que viene lo implementamos con las instituciones en deporte escolar. Yo creo que la masa de jugadores deportistas en Vizcaya, en esas edades, tiene un contacto con el euskera a nivel de educación. Más de un 90, por no decir un 95% de esos niños y niñas que juegan hablan euskera. Entonces lo que queremos es que en el juego hagan como en clase, como en el aula, que se dirijan entre ellos los entrenadores en euskera, que los árbitros sean también proclives al euskera y normalizar el lenguaje. Creemos que es la única manera de que cuando pasen a federados se siga con este mismo de implementar y cumplir con el euskera, con los objetivos de euskera. Pues eskerrik asko, Koldo, zuek egiten ari zaren lanagatik eta zuen guztion lanagatik. Mila esker. Lekuko hauek banatzearekin, euskararen jarduna, zuen bitartez, Bizkaiko gizartean barrena edatzea dugu helburu. Eta erantzukizuna neurri batean zeuei ere pasa. Aldundia beti ondoan izango duzue, laguntzeko prest. Baina, zuek egin beharko duzue alegina eguneroko jardunean. Ezina, ekinez egina, dio esaera zarrak, eta horri heldu nahi diogu lekuko hauen bitartez. Eta azken aldi honetan, artista bizkaitar baten kanta nahikoa viralizatu da, beste helburu batekin bada ere. Eta guk, geure egin nahi izan dugu, zuek denok euskararen alde busti izanaren seinale. Zuokin guztiokin, euritan dantzan, Osabi taldeko Jon Gomezen ahotzean. Txalo bero bat. Kantauko dugu apurtxo bat, bai, ezta? Bizirik nau, ta holan sentitzen naz, topera nau, geurriñork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bihurtu nahi dut bihurkoan, gogoa dekoteta, kale erdixen ez dut inoren baimenik, biher dantzan hasten nazie, dantzan kalie, danak begire, dantzan kalie, niazue! Eurixe da
Zaparra da goitik bera eta salto kapotxingoan, aska sentitzen asni, busti-bustite, da urtantak goitik bera, ustaritzen zein gazte izen, bardin jausten dire, kalie, euritan dantzan, kalie, euritan dantzan, kalie. Zalanda? Udazkena eta erropa zarra, zer gehiago bide, zoriontzu izateko, joan etorri bat da gure bizizeta une honek, ostizek dire beraz denbora txarrari, aurpegi ona jartzen badaki, hola nabili, ia danako lan! A ver. Venga, va, ahí. Dantzan egiteare kirola da, Dantzan kalie, danak begire, dantzan kalie. Iazuek, eurixe da. Eurixe da. Zaparra da goitik bera, sorturtzen zein iruñean, berdin jausten dire. Goitik bera, turtzen zein iruñean, berdin jausten dire. Kalie, euritan dantzan, kalien, eta kirolien, euritan dantzan, kalie, euritan dantzan, kalie, euritan dantzan, kalie. Bueno, batzuk ondo moldatzen zarete, baina agian kirolean hobeto, Eskerrik asko Gatibu taldeari kantu eder honegaitik, eta eskerrik asko zuei kirolean euskara izateko ere egiten duzuen aleginagaitik. Benetan, txalo hau izan daitela zuentzat. Eskerrik asko! Eta upa gure musika taldeak. Asko, Jon Gomez! Ekitaldia hoia agurtzeko doinu ezin aproposagoa lortu duzu azkenean jendea, aulkitik altzatzea. Eta maiera honetan, ohikoa bihurtu den euskararen indarraren eta sasoiaren argazkia osatu nahiko genuke tranpaldo gainean. Beraz, zatozte mesedez, Aldundiko ordezkariak, lekukoak lusatu dituzuen kirolariak eta gaurkoan lekuko hori eskutan eramango duzuen 28 elkarte, kirol talde eta federazioetako ordezkariak. Etorri dan gora, mesedez, argazki politau ateatzeko. Bai, honetan, bai, 3 espaloiak aprobetsatu nahiko genituzkela, altuenak, mesedez, ez zaitezte behan jarri. Aber lortzen dugun. Ondo, argazkilariok, bai, nik uste dut nahiko ondo dago lantolatuta da. Bai, orekatuta dago, ala ez? Ze esaten diazue? Sortaldeko argi berria
necesitáis que mueva a alguien para la foto, me avisáis. ¿Dana ondo? Bai. Erreka eta ibai zabalaren itxasoaren egarri. Laua izetara egan, berata bilairean, hautan belarritan, zuen belean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen txantxangorria. Aizearen magaleunean, edatu da oiua, bihotzaren taupadetan hitzak, sortu du doinua. Olatuek beren solasean, aukeratutako harria, denboran zehar, Mila esker guztioi, benetan. Bertaratu zareten guztioi, zorionak, aintzatezpena jaso duzuenoi, eta ekitaldi honi amaiera emateko, hor goialdean tragoska bat hartu dezakezue solasean jarraitu alizateko. Hau izan da, Bizkaian kirola ere euskaraz, errekonozimendu ekitaldia aurtengoz. Eutzi goiari eta gora kirola Bizkaian euskaraz. Datorren urtera arte, mila esker. Aspaldi arratseko azken izpiari